hor non baita ezkutuan. Deitu zian Gotzon Barandiaranek, eta kontatu zian nola pixka bat, eta orduan jasi nintzen pentsatzen, zer egin dezaket, nola izango da, gero izan genuen bilera bat, azaldu zidaten gehiago, zer nahi zuten, eta ni ere azaldu nion nola ikusten nuen, eta ze aukera ikusten nion filmari, eta hori izan zen gutxinakako prozesu bat. わからなくても、頭から離れないっていう。早くもないし、激しくもないけど、すごく心に。Egun horretan esan nien, ni gomendatzen niela zinema ekoiztetxe bat bilatzea hau egiteko, ze hasieran hori ez zuten planteatu. Grabatu nuen lehenengo gauza izan zen prentsaurrekoa. Eta gero Lekunberriko kontzertua, eta hor hasi zen kontzertu gehiago. Haiek zeukaten argi nahi zutela izatea film bat zalei buruz, ez? Eta momentu batean planteatzen zuten taldea agian ez duela atera behar, ez? Baina gero hori alde batera utzi genuen. Eta orduan ni Euskal Herriko kontzertuetara, joaten nintzen nola kontzertua grabatzera, eta fikatzen nintzen nor zegoen lehenengo ilaran animatuago edo pasio gehiagorikin, ez? Baina atzerrira joaten ginenean hor ezberdina da, ze ez zara berriro joango eta ez daukazu gero denbora beste zerbait grabatzeko, orduan atzerrira joaten nintzen ideia batekin, norbait kontaktatuta. Weiß ich, bei Konzerten, da kann ich mich auch so irgendwie fallen lassen oder irgendwie ist das so schön mit anderen Leuten. Pauline, dela Alemaniako zalea, taldeak hitz egin zidan berari buruz, ezagutzen dute dela nahiko urte, ze Alemaniara joaten diren aldi oro, bera kontzertu guztietara doa. Facebooken bidez, hitz egin pixka bat, elkartu ginen berarekin, eta hola, baina gainera Paulinarekin izan zen, iritsi ginen bere hirira, aurreko egunean, eta gero ezagutu ginen elkar, hartu genuen garagardo bat, eta aurreko egunean jaso genuen bera goizean, eta etorri zen gurekin kotxez, Hamburgoraino, inor ezagutu gabe, eta ginen hor, 3 egun elkarrekin, eta beraz ez gintuen ezagutzen, Nire ideia zen grabatzea norbait berritzarrak lehenengo aldiz ikusten duena, ez? Ze niretzako filmaren gauzarik bereziena da ikustea jendearen aurpegia kontzerta ikusten duen bitartean. Es que es mucha euforia. Aunque tú quieras controlar el momento, no puedes. Si no te jalan ellos, el público te lleva. Japoniakoa hori aurkitu nuen Instagramen, ze jartzen zutenean post bat, Japoniakoa ez dakiz errodan, ni behiratzen nuen, ea ze pertsona japoniarrak komentatzen zuten, ez? Hitz egin nuen berarekin, baina berak oso argi ikusi zezaken nor nintzen ni, baina ni ez nuen bere argazkirik ikusi, ze ez dauka argazkirik, ez? Eta ikusi nuen neska hau, eta esan nuena, uste dut hau izango dela, baina bezakit, beste gauza grabatzen egoen, eta esan nuen, espero dezagunean nolako jarrera daukan kontzertuan. Eta hasi zenean izan zen, ostras, ni badago momentu bat filman, trailerean ere ikusi daitekez, bera asko unkitzen dela, eta ni nagoen bera grabatzen, eta ni ere unkitutan egoen, izan zen oso, ezakit, indarra handiko irudi bat. Ama, Ze, cariño. zeratik minau kantan esaten dau ez dauela topatzen zauria inondik. Eskatu nion Gorkari eguneroko moduko hau egitea, eta berak egiten zituen zati igual handiagoak, eta esaten nion, honi buruz edo momentu honetan jarri ezazula zure burua, eta pentsatu zer sentitzen zenuen edo olakoak, ez? Eta hori gero ni aukeratzen dituen zatiak. Inork ez zian esaten hau sartu behar da, edo hau jarri behar duzu, igual galdetzen nien, ez zertzen berezia edo momentu bereziren bat, edo lako zerbait, baina ez dute izan, askatasun osoa izan dut lan hau egiteko, bai. Ni bai argi neukan, grabatu nahi dituela lehenengo plano hauek, bai Zalenak, bai Gorkarenak, bai Galder eta Dabidenak, baina Dabidenak oso zaila zen, ze asko mugitzen da. Galder eta Gorka, Gorka mikrofonoan abesten duenez, eta Galder baterian dagoenez, erresa da, ez?
baina David, osea, imposible. Batzutan zerbait gertatu daiteke min emoten dozkuna, baina ez dozkula zauririk sortzen. Ni oso pozik nago, bai emaitzarekin, bai izandako esperientziarekin, ez? Proiektua proposatu zidatenean, pentsatu nuen, ze baneukan orain egiten ari naizen filmare egiteko ideia, eta esaten hau moztu behar dut, egingo dut, eta pentsatu nuen, ez? Eta orain atzera begiratzen dut, eta esaten dut, nola, pentsatu nezaken hori, ez? Osa, nire ametsa edo zen mundutik bidaiatzea, zinema egiten, eta esan nuen, aber Marina, iritsi da momentua, ez? Hau proposatzen ari zute, bai, esan. Bai. Baina, igual beldurra ematen zidan, zer banekien izango zela film bat, gaizki egiten manuen, gaizki egingo nuela pertsona askoren aurrean, ez? Nire beste zerbait egiten badut, niretzako gorde dezaket eta listo, baina film honek sortuko zuen espektatiba, igual, ezakit, beldurtzen ninduen. Hori, ni entzungo nituen azkeneko aldia, igual izango zen, ezakit, 2002-2003 olako zerbait, ez? Eta orduan zen 2019, bat urte dira, 17 ez? Nahiko urte dira. Eta arreita deitu zian zenbat aldatu zen, ez? Kameriotan zaudela jendea entzutu duzu beste bat oiuka, eta orduan datorkizu galdera burura, ez? Benetan aguztera zoaz. For you